Kaixo, Luisa, zer moduz ezkontza? Primeran, oso egun polita. Familia oso elkarrekin, gure lehengusina Monika eta Josuren ezkontzan. Ikusi, argazki honetan etxekoak gaude, Eliza aurrean. Ezkon berriak nola ez? Amona Josepa, Aitona Miguel, gure aita eta ama, senarra eta biok gure seme-alaben ondoan. Hau alda zure senarra, ez dut ezagutu. Bai, asko aldatu da, Jose. Orain oso hile gutxi du, kilo batzuk gehiago, badakizu, urteak. Aurrak ere asko hazi dira, batez ere Maider. Bai, egia da, baina han ere neska ederra da, eta gure txikia Alex oso altua da, bere adinerako. Zure gurasoek ere itxura ona dute? Gure ama oso emakume indartsua da, eta aita oso aktiboa. Ondo daude biak. Familia ederra duzu, benetan. Hala da bai, mila esker.